Maiatzaren bata egun seinalatua da Ernio Aralar mankomunitateko herrietan. Egun horretatik, hartzaiek ganadu eroan aldezakete Aralarko belardietara, eta bertan urrira arte bazka ezin hobea izango dute abereek. Mila lareungarren urtean Enrike Hirugarrenak Iruñako Juan de Amezketa izeneko bati oparitu omen zizkion Aralarko larreak. Aralar inguruetako herrietako biztanleen presioa gehiegizkoa ordea, eta Juan de Amezketak 9 urte geroago saldu zizkien lurrak gaur Ernio Aralar mankomunitatea osatzen duten herriei. Maiatzaren batean, Larraitzen egiten den feriak, irudikatzen du Aralarko larre irekiera. Alegia, dagoeneko hartzainek eraman ditzaketela mendira euren abereak. Gaur Larraitzen egin dugu, nolabatio irudikatu dugu larre irekiera, eta larre irekiera esan nahi du, maiatzaren batean, Ernio Aralar mankomunitateko eremuetan, larreratu aldeikela ganadua, bai behor nola behiala ardi, orko ganadua hori izanik. Ez da antzinako kontua larre irekiera deritzon hau. Izan ere 1986 arte, hartzainek urte guztian zehar izan zitzaketen abereak Aralarren. Hori aldatzearen arrazoiak bidezkoak iruditu zaizkigu. Hoi bat urte daramazkigu nolabateko egun hau, ez egun hau bezala ospatzen, baino bai mugatuta mendi hortan negun ganaduik ibiltzik ez da hola. Hiruhilabetetan, otsaila, martxoa eta berila ez da ganaduik larreratzen alor, eta arrazoitako bada, nolabait oain jundako batetik juten da ganadu, asko zaze bazka edo jan hobea aurkitu dezala, eta bestalde, esan dezan mendi deskantxu hori ikusi da, 20 urte hauetan konprobatu dugu sekulako asmakizune izan dela, gu izan ginen aintzilari gauza hobeiken Gipuzkoan zehar, ikusi gendu Nueska eta beste mendi batzuetan egiten zala hori, eta han bizkat hangoa irudikatuz, eta gero gero Gipuzkoako beste menditanek hasi danetan hola jokatzen da, eta nik uste danak dila honekin hasi mendia, eta mendia aprobetxatzen duten guztik, azkenik danak nola jo benefiziatuk edo danantzako bedala hola jokatuta. Abereak bertan egona izateko denbora mugatzeak bestelako onurak ere ekarri zituen hartzaientzat. Hain justu mankomunitateak Aralarko azpiegiturak hobetu ditu urte hauetan guztietan zehar. Plan horre barrun, markatu ziren zeuden beharrak eta garaiaetan akortzeneni, hor zeuden txabola asko da asko, bi eren behintza bai, urik gabe adibidez zerela, eta ia urduako usoitzen hasi ginen, erregistro sanitario diela, bertan ere egiten zen gazta eta baliagarri izan zitezken produktu guztie, minimo batzuk behar zituztela, ean onura soil-soiliako eta gutxieneko eta harako ere, eta hori hola izanik, txabola guztietara jartzen dugu ura, jartzen dugu eguzkipanelen bidez argia, eta danetara ez badare lehen baino gehiago eta baita ere bideak egiten dira, eta hor txenda hor logiko kako bat oandik osatu gabe dauna, edo zenbait polemikatxo sortzen dona, pista edo bideoien inguruko zenbait txabola eta zeotekin, baina beste gentin atuazioak esango nuke eta sanitariok ire askoz kontrolatuko dao, eta nola beti horrek ganadu dihonak gaur nuen, baldintza ziurtasun bat bado ondo biliko dela eta kontrol batzun barrun izango dela berea. Pentsa genezake eta hala izan zen gainera hasiera baten neguko hilabetetan Aralarren abererik ezin eduki alizateak ezin egona sortu zuela hartzainengan. Denborak baina arrazoia eman dio mankomunitateak hartutako erabakiari. Mendiak ere arnasa hartzen baitu azarotik apirilera bitartean, eta horrek abereek igotzen direnean aurkitzen dituzten baldintzak hobetzea ekarri du. Ganadu eta zaldi talde bat ikusi genituen maiatzaren batean Aralarko bidea hartzen. Datozen egunetan hartzai guztiak igoko dira ardi, zaldi eta ganaduarekin. Hangoian, paregabeko ikuskizun bat sortuz. Datu zehatza duzkagu hori urtetik onuntzakok. Aurrago junda garbi ikusten da lehen hartzai gehiago zila, baina
artzai bakoitzak ardi gutxiko zituen. Orduan, kantitateo kopuruari guzti antzeko xamarrak izan lehizkela. Zer gertatzen da 20 urte hauetan? 20 urte hauetan gertatzen da ardiek antzeko xamar seitzen duela, artzaiak ere zozer gutxixo badie 20 urte hauetan, baina oan dimintza mantentzen da kopuru hoi, eta gehi ikuntzi zuharri junda behiekin. Behiek larreko behia jarri dituzte, aldi bere baitere nolabatiko hobekuntzak infrastruktura aldeetik, askak eta horrelakoekin, berta juten dan ganaduak, nolabait badintza honetan ibiltzeko aukera ematen da urte normal bat izanik, lehen etzegoena, eta horretan oinarrituta gaur honen bastante baldintza horiek izanik behi gorak egin du, behorrak ere zerbait, eta nolabait esan behar da bitzetan oso gune preziatu edala abere zalentzako, oso larre goxoak ditulako larregoiko lautada horietan. Abeltzantzan aldaketa handiak izan dira. Lehen hartzaiek goian egiten bazuten bizimodua, gaur egun gauzak aldatu egin dira. Gero eta gehiago beran. Gero eta gutxiko dioain, eman dezagun nik horrezautu ditu, fijo bat, igual zien 6 senide, beko lana baserrikoak gehiago zituzten bestek, eta bat hartzei, kasi praktikamente fijoten zan, jaisten zamagarri bere jan beharrak emateko, baino, oain, leko esan bezala, horre oain hartzei bere sortzen edinak ez dauzkaten normalen, 6 senide ondoan. Eta beko lanak bere egin behar dituzte, lehen baino aukera gehiago normalki kotxeak inkundatorri irekiko bat, eta gaztaiteko garain, da esan behar da, larren berroi hartzai jutzen diretatik, 20 batekola gaztaik entuela batzuk isogo, batzuk gutxixogo, eta hoiek horre haidien bitarten da, kainen erditik atzea amaiera bitarte hortan, fijo xamar, txabolan egoten die, baina gero beko lanak ere, hor daudelako eta asko diartzaiek lo batzuk biztun, egon bintzak gutxi, eta lo ere ingabe beran ibiltzen dienak, eta gehiago ardiek behen larrea bide gehien bat dute. Ikusi duzue larre irekiera ekitaldia feria baten bitartez egiten dela. Larraitzen elkartu ziren baserritar, hartzai zein herritarrak denboraldiaren hasiera ospatzera. Feria izan zen bertan, artisauak, zaldi lehiaketak, ardi mozketak eta abar. Aurten festa hau amalagorren urtea dugu. Lehen aitatu deuna, duela 20 urte baldima ginean asera eman genion larre irekira maizan batean egei, ikusi gendu bazala kontenzimentutxo bat, egun honi mamertzen zegoela bere importantzi bat, goian gero suposatzen zonako, hoi lortzea kostatu zalana kontutan izan data bat, eta jende horri helarazteko eta aldi beren biskat gauza hauek jendeari baitare zein ganadu zer nola eta alar zer da hoi edanak jendeari eakusteko eta 14 urte emango ditu gorten festa hauekin eta jarraitzeko asmokin. Gipuzkoako mendiko behor eta zaldien lehiaketaren 2. edizioa ere egin zuten. Behor honenak Idiazabalko Aitzol Mendizabalek eroan zituen. Zaldi honenak berriz Jose Azurmendik. Helburua bertako arrazari bultzada bat ematea. Bertako arraza indartu asmoz eta behorrak kalifikatzeko daude gutxiengo batzuk eta hoietan sartu behar do kalifikatu eta nolabaitiko gero hor daude laguntza, diru laguntza eta lortu ahal izateko, ez? Eta baldintza horietan ere, zeinek forma hobenak eta baldintza zehatzak teknikoki ni baino zuzena esango lituzko beten hortan ibiltzen dinak, baino bere buruaren forma kontutan edukitzen da, hanka forma, petxuaren forma, atzepartearen forma, eta nolabatiko homogenizazio bat izan ezkeo behintzat urrun dobe eta ez dago ez dara handia izan berri baizik eta bere bateko besteko lotura bat eta ez bat burua hundigi eta hanka txikik eta ez ipurdia hundigi eta burua ez dakit nola. Aurtengo berrikuntza berriz, ardi mozketan marka ipintzea izan da. Miguel Mari Sagastumek 40 kilotik gorako 8 ardiri moztu zien hilea, eta 20 minutu eta 48 segundu behar izan zituen horretarako. Hemendik aurrera egingo diren ardi mozketetarako beraz, ezarri dute marka. Eta horrela, datozen 20 egunen buruan, aralar, ardi, zaldi, behor eta ganaduz beteko da. Han izango dira animaliok urrira bitartean berriz ere baserri eta ikuluetara jaitsiko dituzten arte. Ordura arte, eremu eta paisaia liluragarrian izango dute bazka ezin hobea eta lasaitasun erabatekoa.